egunon eta ongi etorri, Urrulia, eta ongi etorri noski jardunaldi hauetara. Nire esan gozada bada, aretoa hola ikusteak. Eta zer baino lehen, orduan ditudan bi lagun, bikire aurkeztuko dizkizuet, Epa Sarasola, Ueruko Zilaria, eta Lorea Agirre, Natzeko lehendakaria. Eta nire hauzanen sola berrita, Usurbilgo alkatea, 3 aste honetan mazkit kargu hontan, beraz, egun hauetako ekitaldi guztietako lehenak izaten nahi dira, espero dute berez gure arteko hitzarmena 3 urtetarako zen, baina espero dut hitzarmen hori berritzea eta datorren urtean ere bertan egoteko aukera izatea guztiok ere. Esaten nahi nintzen bezala, UEU-ren, Jakinen eta Usurbilgo udalaren arteko hitzarmenak, lankidetza hitzarmenak, aurtengo 3. edizioa dula aurtengoa. Eta horregatik, nik ere ezer baino lehen, eskerre ona erakutsi nahi dizuet, Udako Euskal Unibertsitatea, Jakin Fundazioa, izan ere, erosoa, erraza, gustagarria baita zuekin aritzea, eta gainera, zer baino oso aberatsa ez. Ezagutzaren, jakinminaren eta kulturaren topaleku izan nahi zuen Usurbilek, eta horretarako eskaini genuen gure plaza, Joseba Sarrionendiak dioen bezala, plaza hutsa, pertsona liurrek pentsamendu askeari ekin ziezaioten. Eta agian, euskal kulturaren agenda hortan, hitzordu honek hartu du lekutxo bat, behar bada, gure herri kulturaren mapan jarri da horratz txiki bat Usurbilen, eta hala balitz, nola ez gu pozik geundeke. Nola nahi den, jakizue pozik gaudela, orain arte eginakoaz, elkarrekin egin dugun bideaz, eta begi honez hartzen zaituztegula hausnarrera eta gure lagun artera etorri zareten guztiak. Aurten ere, ezin interesgarriagoa da plazara, erdigunera ekarri den gaia, feminismoaren emari agorrezin horretatik edanez, maitasuna politikoa dela esaten zaigu aurtengo programaren izenburuan bertan, eta gainera maitasuna zentzu zabalean hartuta, bikote harremanetatik, edota maitasun harremanetatik harago. Jardunaldi hauen aurkezpenean, Lorea Agirrek esaten zuen, gizartean badagoela maitasunaren inguruko ideologia bat, eta praktikan eragin handia duena. Gure gizartearen erdigunean, baitago maitasuna, nik esango nuke maitasuna eta emozioak batez ere daudela. Eta horren bueltan eraikitzen dugula gure egunerokoa, gure gizarte harremanak, edota bizitza bera ulertzeko modua eta gizartea ordenatzeko modua bera ere ez. Baina nik galdera bat planteatu nahiko nuke eta zer da maitasuna? Zerbait magikoa da, definitu daiteke, edo definiezina da. Nola antolatzen da gure gizartea maitasunaren bidez, eta horrek nola eragiten digu guri emakumeoi. Eta nola eraiki posible bada bestelako maitasun eredu bat, askoz ere maitasun parekideago eta justuago bat. Eta nola atera maitasun erdigun horretatik, atera behar bada, hori ere, pentsatzen dut diogun hauetan, galdera horiei erantzungo diegula. Hortxe galderak, hortxe hausnarrerako proposamena, esan dudan bezala niretzako ikasgai ederra, eta ikasgai ederra izateaz gainera, oparizuet ikaslekuaz ere, gure herriaz, Usurbilez gozatzea. Horixe da, ni behintzat egiten dizuedan gonbita, eta nola maitasunez egiten dizuedan gonbita. Beraz, ongi etorri eta honegin. Elkarrekin, hori da jardunaldi udako ikastaroen leloa. Eta gaur ikusten duzue egoera ezin hobean gaudela.
norekin eta Usurbilgo udalarekin, norekin eta Jakinekin. Elkarrekin egin ditugu 30 ikastaro eta 5 jardunaldi orain arte udako ikastaroetan gehun. Eta hau da 6. jardunaldia. Jardunaldi formatu hau arrakastatsua da, argi dago. Hitz egin dugu aldaketa klimatikoari buruz, hitz egin dugu immunitate digitalei buruz, hemen hitz egin dugu maitasunari buruz, eta maitasunaren eragina gure gizartean, gure herrietan. Elkarrekin, arkitektoak, hezkuntza mundukoak eta filosofia. Elkarrekin, hori da gure helburua, lortzen ari gara, eta hau da gure udako ikastaroen ginda, azkeneko tontorra 2019ko jardunaldian. Eskerrik asko. Egunon eta ongi etorri guztioi, jakinen izenean, ongi etorri berezia eta plazerra handi bat eta poza handi bat dela areto hori ikustea eta ikustetan interesgarri eta espero dut guztion artean agurtzan galdetzen hori, maitasuna zer den esan liteke, maitasuna zer den eta zer ez den esatera iritsiko garela bi egun hauetan, ezta? Lehenik eta behin, agurtzanek eta behinketak esan duten bezala, hau hiruren arteko lankidetzatik datorren ekimen bada, aurten dagoeneko 3. urtea, eta uste dut, pixka bat oinarri hartzen da indar hartzen ari den plaza badela, eta benetan interesgarria dela udaletxe batek, izatea horrelako sensibilitate bat jakintzarekiko, Euskal Herriko kasunetan bi herri ekimenekiko eta guztien arteko elkarlana bultzatzeko bokazioa, ze esan behar da hiri honen abiaburuan Usurbilgo udaletxea dagoela eta bereziki seguraski Xabier Arregi orain arteko alkatea, ezta? Eta ez da oso oiz ikusten den formula bat, baina benetan uste dut emaitza argi ikusten dela eta lankidetza bide berri bat sortzen duela eta hementxe gaudela, ezta? Gaurko ikastaroa, esplikatuko dizuet ze egitura edo pixka bat zer izango den. Gainetik eta gero ni abiatuko nahi sarreratxo bat egiten. Lehenik eta behin esan behar dut, maitasuna politikoa da. Maitasunan ideologiak geure buruak, geure harremana eta geure etxe eta kaleak nola eraikitzen dituen. Hori dela mahai gainera dakarkigun gaia. Eta gai horretan dagoela alegia ze harreman mota eraikitzen ditugu gure gizartean, harreman mota horiek nola instituzionalizatzen dira, harreman mota horien bitartez nola esango genuke, harreman mota horien bitartez ze gizarte eredu sortzen eta antolatzen dugu, eta gizarte eredu hori eta gu geu ze lekuetan bizi gara, ze etxetan, ze plazetan, ze herrietan, eta zergatik bizi gara horrelako tokietan. Tokiak eragiten du gure harremanetan, edo ditugun harreman horiek bultzatzen dituzte dugun hirigintza edo dugun bizitzeko bizitoki horiek diren bezalakoak izatera. Esango dizuet, programa hau edo gitarra hau diseinatzeko bi laguntzaile benetan garrantzitsu izan nituela, eta horiek dira Leire Milikua eta Anartz Ormaza arkitektoak, eta Leire bentsate, Leire bentsi dago, Anartz ez dakit. Eta beraien laguntzari gabe zerbait ingo genuken, baina seguraski diferentea, ezta? Eta momentu oso kritiko batean ere ziren jakineko lagunak salbatzera. Eta orduan, ez guk, edo nik, benekigun maitasunaz edo horretaz antropologiatik edo soziologiatik edo bizitza personalitik guztiok bezala, ezta?
baina beste hanka hori falta zitzaigun, ez dakigun nola antolatu, zer zegoen benetan hor, eta beraien laguntzak da egin izan. Bueno, egun terdi iraungo du ikastaroak, lehen hitzaldian ere izan duda, ni sarrera bat egingo dut, eta saiatuko naiz gauza koherente bat egiten, berez oso koherente eztan gai batekin. Ondoren Jone Arrazola, antropologoak bere saio egingo du, Jone antropologia eta hirigintzaren arteko zuri horretan kokatzen da, eta beraz hor urrats bat aurrera eramango gaitu. Eta ondoren etorriko da Oiane Ruiz, arkitektoa, feminismoan oinarritzen den arkitektoa, haren atzetik Leire Milikoa, hau ere arkitektoa, eta biek hiriaren, gorputzen eta generoaren begirada desberdin bana emango digute. Arratsaldean esperientzien txoko bat antolatu dugu, 3 esperientzia, bat Elizondotik dator, eta umeak eta herritarrak eta komunitate erdian jarriz herriaren hirigintza edo nolabait parte hartu edo eragiten duen esperientzia baten berri emango digu Nora Salbotxe. Bigarrena Bizkaiko esperientzia bada, Bakiotik, eta bertako arkitektoa den Ula Irureta Goienak, nolabait, nik uste dut oso gai polita jorratuko duela, eta nola udalerri plangintza batean, urbanismo plangintza ditzen den gauza guretzako arrotz, eta behar da oso gauza tekniko iruditzen zaigun horretan, nola sartu ditzazkegun afektoak, bai? Neurriak, erabakiak, diseinuak hartzerakoan. Eta 3. esperientzia, hemen Usurbildik bertatik dator, eta Jone Miner arkitektuak hitz egingo digu, eta bera saiatuko da esplikatzen, hain zuzen Usurbilko eredu hartuz edo, espazio publiko eta giza harremanen arteko lotura hori edo deslotura hori nola ematen den. Bihar goizean berriz, saioa abiatuko du Mariluz Estebanek, Esteban gehienok ezagutuko duzu, eta hain justu gai honekin bere izango da gure artean seguru adiko handiena maitasunaren ideologiaz, maitasunaren pentsamenduaren gaineko adiko handiena gure artean eta atzerrian esango nuke. Eta, benetan uste dut, jardunaldi hauen oinarrian ere, nolabait Mariluz Esteban ere badago. Ondotik, Abaraska etxebizitza kooperatiboaren esperientziaren berri emango digute bertako kideek, eta ondotik, Abaraskakoek eurek planteatuko ditute hemen gaudenen artean tailer bat egitea, ezta? Izango litzateke pixka bat, taldeka jarri, beraieko eta esplikatuko dute, nola den, baina izango zen, ia etxebizitza parekide bat edo kooperatibo bat sortzeko, asmatzeko, egiteko, diseinatzeko, papel baten jartzeko gai ote garen, eta zer jarriko genukeen erdian horrelako etxebizitza bat egiteko, ezta? Hori izango da, eta bukatzeko berak bere konklusioak aurkeztuko dizkigu. Eta hori izango da, egun terdiko saioa, bazkaria, kafea, arratsaldean kontzertua, nahi duzuen guztia, eta espero dut giro ona, ikasteko asko, eztabaida eta denok ia parte hartzeko moduan izaten gara.